Mamua da Europan, baina zoritxarrez ez da Marsek iragarritakoa. Militarismoaren mamua ari naiz, gerra hotxak berriz. Ursula von der Leyenek Europa berrarmatu behar dela esan du. Kurioso da, urtetan zehar murrizketa sozialak exigitu dizkigute. Horiek orain, gastu publiko handitzea eskatzen dute. Hori bai, gerraren negozioan denon dirua xahutzeko. Baina gurean ere badira hots horiek. Euskal Herriak industria militarra bultzatu behar du, hori bera esan du Zedarriak foroak. Bueno, foroa beharrean, lobiak. Milioika pertsonen hilketan oinarritu behar dugu garapen ekonomikoa, benetan hauek dira politika horien ondorioak. Bat, industria militarrean inbertitzen dugun hori, ez dugu osasungintzan, hezkuntzan edo transizio ekosozialean inbertituko. Bi, horrek espiral maltzur batera garamatza. Zenbat eta arma gehiago, orduan eta gerren behar handiagoa. Eta horrek guztiak zer dakar, herritar xumeo galtzaile, lubakietan edo zeharka. Honek guztiak azken finean eskuin muturra indartzen du. Bukatzeko gogora ezagun. Ia 40 urte dira Euskal Herriak natori ezetz esan ziola. Zer egin behar du ezkerrak? Militarismoaren aurka eta bakearen eta herrien burujabetaren alde egin. Gerra hotxak inoiz baino zenago dabiltzanean hori da posizio iraultzailea.